Jago ba, arrasate luztu ondo egunon. Egunon, Jon. Ze modu zaude? Edarto. Bai? Itxuran. Ba, itxura hona dukazu. Gure lankide bati esan omen diozu atzo, zuek galdetu nahi duzuena, nik erantzungo dizuet eta. Bai, askotan, gizu, gioi eta izaten da, ze galdetu eta hau eta besti, eta bueno, goitxutega prentza horrekotan da beti oso dirigi dute egoten, eta askotan eskartzen da bai, beste erabateko entrevisti orduan, bueno, galdetu eta zehatuko erantzuten. Egingo nuke hola papela hartu eta bota, eta... Kuadrilakoek galdetu diet, futbol zale batzuk badira, eta futbolen aritutakoak ere, bai. Jago arrasat elkarrezketatu behar dira, eta ze galdetuko zioat, eta... Bueno, ez dizkit, abentura kontatzen, beren kontra jokatutakoak, Lemoan aritutako altzara. Bai. Lemoan jokatu zenuenekoak. Bai. Eta zeur ire... Zestu orduan 3. mailan egon. 3. mailan, bai. Eta izen batzuk ere akordatu zizkizu. Bai, netzer da kompainia, bai. Netzer da kompainia. Gaur gauerako ze plan duzu? Gaur, partidu ikusi, 9:00, zemikin. Zeinen alde, egongo zara? Futbolan alde. Ia partidu bat ikusten dugun. Ze ari zaizu iruditzen munduko kopa orain arte? Bueno, danetarik, ez? Hasieran partidu asko, ordutegi xepe igual honenak ez dizen, baina, bueno, behin aurrera junala, emozio puntu bat, eta bueno, oin ikustu dute bai gaur eta bai bixar, partidu ondixe duke guzela. Asmatuko atzenuke txapelketa hasi aurretik final erditara iritsi diren lau taldeen izenak esaten hor nonbait. Bueno, nik uste heldu dizen laurek, danok geunkezela burun, ez? Gero igual besten bat bebai, ez? Ez dakit, igual Brasil edo lakon bat, ez? Baina nik uste dute Frantzia, Espainia, Inglaterra eta Argentina kinila geixenetan eguzela. Brasilen alde omen zeunden? Bueno, aberran egon ga, eta bueno, egote sarinin, eta familixi behumik eta handau zenin, eta hori olako esperientzi bat bizitzen dozunin, eta ingertutik ikusten dozunin, bertako federazioei eta internatzaile zeutzen dozunin, eta kamisetako paritzen dotu zenin, eta hori dana, batez be familixi garutzitzen dautire, eta partidu ikusi doguz, eta dauketen harremana gaitxik, nahi naban mundialon bat eitxi, baina kalera juntzan Uruguayan kontra, eta futbolako lako gauza dukez. Antxelote jauna gonbidatuta izan omen zarete. Ze izan zarete, bere etxean? Ez, etxin ez, beran bigarren etxin bai. Bigarren etxin, claro. Federazioen eta gauza asko indogu zan, eta langabez joan geratu nintzen ez, deitxu jozten egun baten, eta beti okigu harreman hona, baina eskertzotzat gonbite hori eitxi, ez, zauzten, etorri herriora, ondo ongo zan, familiziaz, atenduko zaitxut, eta animau ginen, eta esperientzia oso ona bostontzat. Eta nondik adizkietasun hori? Bueno, gu partidutan eta, egiz izan elkarren kontra jokatzen dugun izga, denbora asko egoten, baina gero bai egoten da horre irailin paroi egoten danin, fetxa FIFA horretan, entrenatzaileen bilera bat egitzen dugu Madrilen, eta hor beti, ez dakit, niganako joera hori euki dago, beti ondo arreglau izen gaz, gero kopako finala elkarren kontra jokatu genuen, eta hor bai aurreko gunin, bai gero denbora gehitxua egoteko aukeri euki genduen, eta, harreman ona bai, baina, egizan sorpresa sartu nahi neupe. Dei hori eta bat ez be, esati, torri Brasila, eta, eskertzeko beran partetik, ez? Eta, aurreneko aldia altzen duten herrialde hartan familiak? Bai. Eta zi ditu zei, bikotekideari eta semeale bai, eta? Kontraste ondixe, baina guztau joak Rio, ez? Riok beran gauza honak eta txarrape badukez, baina, ni nahi naban bebai, beraz egon edo Marakana esautu edo Cristo Redentor eta olako gauzak esautetik aparte, neuken gogo berezi bat fabelak esautzeko eta nire semalabak fabelak ikusteko eta horrek marka hona itxu gehixen bai. Bai, eta nola egin duzu, fabelatara sartzea? Bueno, Karlori esker, fundazio bati esker, egon ginen La Rosinan, hor da 300.000 biztanle daukez La Rosinak, eta da fabelarik ondixena eta arriskutzuena bebai. Eta, fundazio baten bidez jo ginen ez, futbol salako talde baten bidez jo ginen, eta, eurekin egon ginen, eta, egizan esperientzi itzela ikusti zelan bizi dizenan, eta batez be, ze zoriontzu dizenan, gomik ez da, oso gitxiaz. Eta, ez dut hori, askotan irudi batek geixa balizua bela, guk seme-alabai emon aldotzagun 1000 esplikazio baino. Eta gero, seme-alabek edo egin aldizute gogoetarik, edo zeuri pentsarazi dizutenik, edo
haiei egin dien impresio hori zertan igerri duzu? Gainera adin desberdinekoa dituzu, Bai, 15 dauken eskik eta gero 2 mutil 10 eta 7 eta bueno, horri buruz indogu berba, ez? Azken baten ikustian zelan bizi zen zegoeratan, baina beti dukila irribarre bat, beti abesten, baloi bat emoten matazu soriontzu dit, eta, bueno, pixkat hori, ez? Ez da lain gatxa soriontasune bilatzi eta meno askotan, dana dukegu eta alanda guzti aspertu itxegaz. Nik uste dute, bueno, ez dakit, zentzu horretan irakaskuntza hona izan dela. Langabezia ipatu duzu? Langabezia saririk balduzu ezuek? Bai, badukegu, bai. Kontrasan amaten dugu batzuentzat, baina Holanda bai, guk eskubide bardina daukeguz, eta hori espaldia ondo erregulaute da, eta bardin, prozesu bardinen bidozun. Eta bulegora joaten zarazu? Karo, bardin Mallorcan kasu honetan, eta 3 hilabetera gero sinatu inbidozu, eta beste dozein ogibidetan izaten da modun. Eta ze esperantza duzu? Berritu beharra edo ze tankera hartzen dituzu horri? Zuek agentea izango duzuzu, ordezkari bat izango duzu noski? Nor den da esan aldaiteke edo? Bueno, enpresa bada You First, eta gero hor jente desberdina da, eta bueno, horko Iruñako pertsona batek erutu itxu nire kontuk esan daigun. Eta bueno, eurek itxen da, ez dakit, lan hori edo galba hori edo ez dakit ditxu nahi dozu modu, baina behin ja udara heldute tranquil, ze badakizu ja ligia zingo dela, aulkidanak okupautu dago izela, orduan zentzu horretan, lasaitasun ederra da, goxin goxa telefonu albo batera laga, eta jakine, ez dotzule inok deitzuko, lasaitasun itzela, ze bai egon da momentu bat, bueno, dei horren esperun, edo eukidoguz bai konversazio batzuk kluben bateaz, eta bueno, hori incertidumbre hori ez da izaten erreza bat ez be, dakizunin, zure bizitzi aldatu ingo dela, baina zuri bakarrik, zure familixiana bai, eta gero zuaz doi zen laguntzaileena bai, orduan, askotan karga hori bai sentitzote nigan, ez? Zema laguntzaile dituzuzu? Bueno, Mallorcara lau pertsona junga, Bitxorralkiza da bigarren entrenatzaile, eta gero, bueno, prestalde fisiko bat, eta beste erradaptadore bat bai, eta, bueno, azken baten, ez dakit, karga hori bai sentitzot askotan. Eta zu joaten zaren lekura, dena joango dira, laguntzaile bai, baina ez duzu planteatzen aukera bat, zeinetan familiatik aparte biziko zaren, eta... Bitxu ez dakit, aurten igual izenlik desberdinez, irailetik aurrera Iruñan bizikoa, mutiloan, barriro, eta gero urtin zehar sozek urteten badu, ez dakit zelan ingo dugun, segumik ja eskolan hasitxeto hori, igual izango da lehengo esperientzi bakarrik ez, oinarte familixi alde danetara erundot eta eskertzeku da, batez be Andriai, ez da erreza urentzako, beti toki barri bat, lagun barrixek, eskola barrixe, segutzako egunerokotasun ez da asko aldatzen. Toki baten egon, bestin egon, antzerako gauzak itxen dugu esnatzen gazenetik, lotara juten gazena, baina eurentzako bai bada desberdine, eta bueno, eskertzeku da familixi horregoti zenitzako oso garrantzitsu da, horeka ondixen motezte bai, eta ezinbesteku, oinarte bintzat. Familiak zuzoazen lekura egokitu egin behar, ume jendeak zeuen seme-alabak eskolara eta emazteak karrera profesionalik aldu. Irakasli da, bai. Eta arek Mallorcan egontziaten denboran adibidez, lanik egiterik izan aldu, etxetik kanpora? Ez, etxetik kanpora ez, etxin, eta ez etxin bakarrik, gero lantoki barri batera zozen 1000 gauza on behar zeten dira itxeko. Papelen gandik hasi eta beste gauza guztik, eta gero lehentasune beti seme-alabak ondo egoti eta ez da erreza hori. Eskolak eta estraeskolarrak bai, eta, bueno, lan ondixe da hori eta oso eskertute Andriai, klaro. Mallorcan gozotik eta gazitik probatu duzu, ezta? Bai. Etxera sartzen zarenean, garai zurrunbilotsuak edo ez ainonak direnen lanean da, nola egiten duzu hori atetik kanpora lagatzeko? Ezin esku da. Nahi bai, baina ezin esku da. Saiatzega erlatibizetan, baina ez da bape berreza, segu, bueno, 24 orduga entrenatzaileek eta momentu txar baten zau zen, hori etxera eruten duzu eta hori da gure hori bideuken segurazki gauzarik eta txarrentariko bat, kulpaik ez dauken jentik eta laguntzen dutzun jentik askotan ordaindu bide hori. Eta mutiloa erabaki duzue. Mutiloa erabaki duzue bizitzeko gune bezala zergatik? 6 urte zoragarri pasaben duzulakoan, jentik lehenengo gunetik ondo hartu ginen, eta bueno, zoriontzu izen ga, orduan, bueno, etxi daukeguan, eta ezken nik uste bostetan inok ez balatu dago, umik nahi ben barriro mutiloara, eskola bardina, lagun bardinak, eta Andriketanik bai, oso zoriontzu mutiloan, ustetan dana daukegule, eta gero, bueno, berritxutik, nire kasun edo itziartik Andrian kasun oso gertu ga, eta, bueno,
Soriontzu izen basa, erreza da barriro leku barrena buelteti. San Ferminetan bueltarik egin alduzue. Bai, holan buelta harine, baina bai pelotita bai ikusiot, eta bueno, beti da politxe Iruña buelteti. Aipatu diguzu, gaur futbolaren alde, ikusiko duzula, gaur jokatuko duten partida, irakurri dut, hor nonbait, orain papera ez dut eskuan, baina Euskal Federazioak gaur emango diola, Palestinaren aurka jokatutako partidan bildutako diruak gaur entregatuko dituela, ezta? Ekitaldi horren berri bazenuen, noski zuetzaran izango edo? Ez, ona torrena eta ezin lego danetan egon, aldi berin, baina bai gaur da hori, Medicos Sin Fronteras edo esan daigun, eta bueno, ekintza xume bat, baina uste garrantzitsu dela, eta arratzaldin beba da horre Irunetik endaiara martxa bat bebai, bueno, horrek Irunetan endaia, bueno, gorko partiduaz lotura hori badauke, eta bueno, pixkate mostretako bebai, bueno, herri bat gazela ezta, eta nahi dugule, era ofizial baten lehiatu. Ikusiko aldu hori? Ez dakit ikusiko dugun, baina argi daukagune da saiatu ikasela horretan, eta bakotxak beran ale hori ipini bidabela, eta bueno, guk momentu honetan bosgorailo daukegu edo ni momentu honetan lehengo lerro horretan na, baina tokoko jate atzeko lerrun begoti eta bardin ingot, edo saiatuko na bultzada hori emoten, bagunen baten, hori ikusi daigun danok. Lehen aipatu diguzu, hizketaldi batzuk izan zen dituztela, izan dituzula, talderen batekin, ordezkarien bitartez eta prentsan argitaratu zen, ez da, ekainean esan omen zuten Raio Vallecano entrenatuko zenuela, hori altzen talde hori? Bai, horietako bat, eta bai, pixkat deserosu izan da, ez? Azken baten pilo bat mezu heldu jatezen soriontzen, eta gaur dagoen ondine bat emat ikusten motorretik, sorixonak eta zelan doin denboraldixe, eta guk, maksima bat edo daukegu, eta holan da, eta honek korre bereten da pixkat hori, sinatu arte, gauza asko pasaulik izela, orduan banik jentia izatu notzen, ondino ez, bat ez bekertuko, eta dana pintzen dara guzurretan zabizela, edo ez zule nahi esan, eta gero ikusi da, ez, futbolak buelta asko moten doituzela, eta kasu hau izen da, kasu argi bat zentzu horretan. Aztarka lan handiagoa eta agian dokumentazio lan handiagoa egin behar nuen, galdera hau ez egiteko, sentitzen dut ez dut egin. Epe luzerik egin alduzu entrenatu gabe? Ez. Nik azkenengo, realetik urten hauan, dala, amarkada bat baino geisha, eta gero Soriara joan ginen, orduan hilabete batzuk izan zin, baina hilabete batzuk eta adibidez uda bat ez dut euki, inoiz, lehen jokatzen abalako eta ero jokatzetik entrenatzera pasa unitzelako, eskena kordetan noiz eukioten adibidez ustaile eta guztu libre esan daigun. Ondo da, gozatzea, baina gehi esan, bestela lanbideko deituko dizute, lana bilatzen aritu berdeko. Bai, igual eskiniko lanen bat, ez da. Ez, baina eskertzen da, familiziaz lagunekin gustoko lekuetan egoti, segure hori bideki hori duke bai ez, gauza asko kentzen dozkuz, eta orduan momentu honetan, igual ez di jentiantzako gauza hundixek, baina nitzako gauza oso garrantzitzu di, oine eina aldotu esenak bai. Adibidez? Lagunekin egon familizia, egon frontoire jun pelot ikusi muturkoko piztina jun, anik ezin anik igerixen, nire itxaz, piztina naturala, berritxure jun lagunekin egon, ez dakit, horre gauzak mendire jun, biru eguneko eskapada batein, ez dakit, horre gauzak, jentiantzako igual normala dizenak, niko ingeixa baloretitxuaz. Eta lehen aipatu diguzu, eskaintza bat etorriko balitz, eta tentagarria balitz, zeu asetzeko modukua ekonomikoki, eta erronka, kirol erronka moduan, eta filosofiak erakarriko bazintu, eta hori guztia, onartuko zenuke agian, eta hor batetik dago, lehen aipatu duzu laguntzaile talde horren pixua, hori zeudan amazua, toian, pixkat, eta gero familia ere bai. Baina bildurrek ez aldizu ematen, etxiko alduzu entrenatu gabe, emagun urtea amaitu arte. Jo, ez dakit. Ez dakit nola ez utiko zaren. Ez, oino, momentu oso ondo, baina nire bakite demoraldi zehazten danin, hor buru belarri jarrikoa gaube. Buru belarri da, partio ikusi, partio gaztertu, dugu plataforma erraldoi bat mediakoatz dana, eta horra, horra sartzen gazen, hor galduz gaitxe, hor mila gauza daz, eta hasiko gaztertzen, eta lantaldi gero... Gaztertzen hasiko zara, Espainiako lehen mailako partida? Bai,
saiatzeza aldozun guztira heltzen, baina zentratuko ga Espainiako lehenengo mailan, orduan abuztu erditxik aurrera hasiko ga horretan, hasiko ga lantaldi bilerak itxen hastin zier, eta behin hor buruelar esartzez ginen, ja, denbora libre eukiarren, ja pixkat hor zentrauteza, eta hor bai, segurazki ja sartuko jatela benetako arrori eta benetako gogori barriro entrenetako. Eta nora joango den ez dakien entrenatzaile baten eta bere talde baten lan dinamika ziurgabetasun horretan edo nola da? Aztertzen ari zarete? Nola da? Konparazio batera, zuen ordutegiak zein dira? Ez, egisa markaba, baina gisa noi lauin barik, ez? Baina normalin zelan izan da, zukartzen duzu, asteburun aldozun eta partio gehixen ikusi, bai telebista bidez edo bai zuzenin, nik zentzu horretan, aukeri duket Iruña juteko, Gasteiza juteko, Donostire juteko, edo Bilbora juteko, Santanderrera urten adibidez, eta zuzenin ikusi, ze zuzenin beti da hobeto. Eta behin hori pasen danin, astelenin ja heltzen dutzagu ja plataforma horri, eta horraztega pixkat, goitxi bera pixkat zatitzen dana, ez? Bakotxak rol desberdine deukez, talde desberdinek ikusteko, postuka jokalarisek ikusteko, faseka joku aztertzeko, arlo fizikun datuk aztertzeko mile gauza, gaur egun jugete baten mogun da hori, eta gero hori dana pixkat aman komunin ipini orduan, ez dauko gordutegi bat esaten, astelentiko estiralera ez, baina egon alga egun baten ez dakizen bat mil ordu, eta hurrengo unin igual, lasai hartu, ez daukagu. Eta fokoa ze jarriko duzu, patxalantxean dabiltzen taldeetan. Zega, ez dira zure giratuko lider doan, hortik ez dizu behituko. Real Madrid eta Barcelona ez dauz ikusingo doguz, tokete jaku eta guztete jakuleko, baina ez, aldanik eta ligian, ez dakite, esan dagoen gehi, aldan hobetuen aztertu ligi zer dan, eta batez be, taldik zelan dauzen, baina gero beti heltze jatzu feedback hori, agentian bidez be bai, ze esatutzen buitxu, hau taldi hau estabil ondo, eta espadau zuzentzen beran ibilbidi, igual egon leik aldaketa bat, edo hau besti, igual azkenengo aste horietan, igual gero bai zentreteza talde baten, baina orokorrin da ligi osorik behitzi. Eta ordezkari horiei zuk zeure lehentasunen berri eman aldiezu, konparazio batean. Nik ez du nahi Turkiako ligara joan, honenak deituta ere horrelakorik esan aldiezu, edo diruari agentiaz beti harremanetan za, eta berak badaki zein da nire lehentasun edo zein da zer da nik nahi duten egisa futbola oso globalizautu dauela, eta gaur egunin espero ez tozun dei bat eukizenkela munduko beste puntatik, eta nik beti pentsau izot, eskerroneko izen bidala, eta entzun mundu guztia egin bijakola, baina, momentu enten gure lehentasuna amengo ligi da. Orantxe, aritu zara kontatzen dola, zuretzat uda berezia izango den, segurosko lanbide arruntagoak edo ez behintzat hain dinamikoak, eta batetik bestera hainbeste eramaten ez zaituztenak ditugun ontza, arruntagoa diren gauzak egiteko aukera izan duzula, gozatzen ari zarela mutrikun igari saio bat egitea, lagunekin pilotalekura joateak. Hori kendu dizu ofizioak. Eman ze egin dizu, hainbeste leku desberdinetan bizitzeak zuri eta zure familiari eman dio? Esan duzu mun, kendu asko, baina emon be bai, futbolak soluziontasun asko emondoztez, eta emondozte bai nire pasiñoi esana edo nire hobiz esana ogibidi bihurtzi, eta zentzu horretan gero, ekonomikoki be, gauza dizen modun, ez, futbola gaur egun, igual ez da justu, baina, nik uste daukaguzen soldatak, eta azkenengo urtietan ondo joaten ez, mototzu aukera hori, ondo bizitzeko, etxe bizitza bat eukitzeko egon zarintoki bakotxin adibidez, edo ez egoti hilan azken nahi begire ez, zuk ikusten duzu zure ingurun, zure familixan, zure lagunen artin, askotan badau zela, gabezi horiek edo buruko min horiek, eta zentzu horretan, lasaitasun puntu hori emoten dutzu, baina, batez be, hori albo bat eralaga eta jakinde, hori ondo dauela, orduan ondo daurin ez dutazu horri erreparetan, eta badakizu hori iztala zure buruko min bat, esan daigun, famili modun be lotute gauzela, ez? Bazken baten Sorian egonga, Iruñan egonga, Mallorcan egonga, eta bakarri bizitze horrepen moten dutzu, familixia emoten dutza lotura puntu hori, eta gero, esperientzi desberdinei bizitzen duguz, eta, nire alabi juntzan adibidez Soria bakarrik euskeraz jakinde eta oinarderaz baina beto itxen dau. Oin Mallorcan egon di eta hiru semelabak nik eta Andri baina beto itxen dabe Mallorkin edo Katalan, eta beste itxura batzuk, beste lagun batzuk, nik uste hori berazgarri xala eta guzti hori futbolai esker lortu dugu.
iritsiko balitz eskaintza horietako bat, seme alabai ere ematen liezue botoa, mai inguruan. Komenta guai bilan botu normalin Andrik eta Bixok, baina, bueno, zorionez eurek guaz batera eta bestera torten di, eta gustora, eta, bueno, helduko da igual momentu bat, hori be hautziko dana, baina momentuz, guaz datoz eta gu oso posik eta eurepe bai. Garai batean apenas egiten zen hitzerdirik, eta azken urteetan gero eta gehiago hitz egiten da kirolaren alderdi psikologikoaz, eta kirolariek jasaten duten presioaz, zuek entrenatzaile ere, bai? Ez dakit, hori entrenatu aldaiteke edo, norberak dakarki sosegu, eta zu tipo sosegatua eta lasaia ikusten zaitugu, baina gauza ondo doazenean, bai? Baina gaizki doazenean lehen esan dira, ezinezkoa dela etxe atarian lagatzea kontu horiek denak, hori ondo da mazu, edo izaeraz, berez, zeurez dakarkizu zera hori, edo? Bai, saiatzena, baina hori da gaur egun segurazki gure bideko gauzarik gatxena. Gaur egun, ez dakit, partio bat aztertzi, edo metodologi bat, edo entrenamentua prestetzi, nik uste hori errezena dela, edo errezein eitzen dugun gauzi, gatxena da gestino hori, eta batez be, lehen esan dut zuen, 24 ordutan entrenatzaile izate hori, eta gabaz lota jute zarenin, jakitsi hurrengo goxin behatzeetan jongo zarile, eta 25 pertsona dukuzula entzuten. Eta zuke, egun baten esan zik, egun onda, baina ez horre mezu oso garrantzitsu da, transmisioi oso garrantzitsu da, eta transmisio horretarako oso garrantzitsu da barnerako lana, norberak barnerako lana zelan eitzen da, gu transmitu inbidugu, eta transmisiorako edo mezu hori iristeko lehenko geuk inbidugu garbi eta garbi ukitzeko barrureko lan hori inbidugu, eta zu ez pasa ondo, horeka aldetik ez pasa ondo, emozionalki ez pasa ondo, momentu txar baten basa ez da erreza, orduan, bakotxak segurazki beran terapixako ditu, ez? Eta pertsona bakotxak diferenti da, orduan, garrantzitsu da irakurti, garrantzitsu da pertsonan baten gana juti bai laguntza eske momentu baten, garrantzitsu da bai jakitsi mendi buelta batek igual ondo ingo dotzule, edo kirola itxik ondo ingo dotzule, edo zure Andreas baskaltza jutik ondo ingo dotzule, bakotxa beran terapia dukez, baina bai etengabega alambre horretan eta hori kudatzen espadakizu gaur egun, nik uste dut ez daukuzule zereinik. Zuk adibidez ez duzu premierik izan, profesional baten laguntza eukitzeko. Edo, aldago entrenatzaile. Bai, eukidot lan, ez coach bat, baina coach estiloko bat bihaztin behin edo, baskon baten, beraz berbain eta nire arazuk igual berai konta. Baskotan bakarrik norbera uste hori, ustu usaten dut ustu, norberan arazu kontau eta bakarri hori atarati jaga askotan garrantzitsu da. Beste pertsona horri entzuti bebai, eta nik uste dut olako gauza gaur egun enbidizela, ez? Eta gero, batez be taldian gana zelan zuzendu, hori da gaur egun garrantzitsuena. Eta entrenatzaileok nik uste dut fallo bat badukegule, geixenok, eta dela asko hitz egiten dugule, asko. Eta gitxi entzuten dugule, ez? Eta nik uste dut hori gaur egun arazoa dela, zen nik uste dut entzunen bidala. Entzunen bijako jokalarixai, entzunen bijako Andreai, entzunen bijako ingurun deguzun jentiai bai, eta empati puntu hori bebidaz. Azken baten, aztega berbetan eta pentsatzen dugu edukegula beti arrazoie, eta benga, eta askotan, zu gauza garbi daukezuz, baina ez dakizu mezu hori bestaldera iritsi bada, zelan iritsi dame bai, eta uste dut berbasko itxun dugula entrenatzailik, eta geixa entzun bigaunkela. Eta futbolean daramazun denbora honetan, entzundakotik, jokalariren batek, edo entrenatzaileren batek, edo taldekideren batek, edo kanpotik norbaitek futbolari buruz esandakotik, zer karritu zaitu gehien? Ez dakit, anekdotak pilo badukeguz, ez? Baina, mi konturatu nintzen, igual lehengo esperientzi izalako niri realin, Carlos Belak behin esan duzten, berak ez da bela, hainbeste informazio bihar. Eta hori grabaute gelditzu jaten, ez? Azken baten, esatu eta hemen, Carlos Vela izan dalako jokalari oso garrantzitzu realin, eta mundu mailan, ez? Eta bera disfrutetan jokatzen, bera izjakon guztetan, ez dakit bideuk ipintzi edo zentzu horretan informazio asko. Orduan, berai emoten basantzan informazio geixegi emon eskero galdutxu esan, eta biru gauza esan eskero zela ire posik urtete ban. Orduan, arei biru gauza esan bijako zen bakarrik. Oin gero tortezan igual Markel Bergara, eta Markel Bergara biru esan biharri, amairu eskatatu zen berak, demanda hori. Ez da, orduan, pintxota bideo jentik ulertu deixen. Orduan, hor jakin bidozu ze jokalari daukezun aurrin, eta jokalari horrek ze demandetontzun bai, eta batzuei biru gauzaz nahiko dela, eta beste batzuk eskatuko zuela dana. Eta zerbitzu hori emonen bitzazu, bai batei eta bai bestiai, orduan horretarako preste egon bideo batek, ez da.
Ze gorputzaldi eragiten dizu, 2030ko munduko kopa Euskal Herrian ere jokatze horrek? Bueno, ez da ondain ofiziala, ez? Ja. Horre ez dakigu ze... Aukerak. Aukerak dago, zedik da zor, eta, bueno, hor uste dut, erakundik eta mila gauza ongo diatzetik, baina, bueno, printzipioz, hemendik gertu eukitzi, bueno, notizion bat modun dauket, eta nik holan dauket, eta nire semik, bueno, aurtemen nahi ben jun, eta ez ga jun, eta esaten da, dila urta bintzak gertu eukiko dugu, eta jombiko guzta, partion bat ikusta, hori belarrixen hor daukete, oingo gunetan. Alaba ez aldain futbol zalea. Bai, alabi, bai. Bakarrik oin Inglaterran dauket 3 asterako, eta orduan, bueno, bestera eta telefono bidez eta komuniketena, baina ez daukete egunero gauza bardin esaten. Eta hemen lankideon artean komentatu dugu, garai batean pentsa ezina litzatekeela. Egunotan Euskal Herrian zenbat jende ikusten den Espainiako Hego Euskal Herrian behintzat, eta iparraldean ere, bai? Frantziako selekzioko elastikoarekin zeuk ere ikusiko zen duen hori? Bai. Horrek ze gogoeta sortu dizu. Onartu imi dugu hori, nik uste dut. Batzuntzako gogorra da, horren kontra nahi dugu, baina nik uste dut gure bidi nahi badugu edo nahi badugu jorratu, ez dugu lehinon kontra jonbiar. Eta nik ulertu bai gaur Espainia eta Frantzia eta jente askok, Euskaldun askok nahi zeti Espainiak irabazti. Zegaitxi, Oiarzabal hor dagoelako, edo Nahi Simon, edo Mikel Merino, edo... Ez dakit, nik uste dut horri garrantzi gehiago gauzela moten, ez? Eta nik uste dut geure bidi jorratu bidogula. Geure bidi, geure Euskal Selekzioan bidi. Eta erakundik mobidu bidezela, eta sentu bigula lehengo, herri gazela, nazio gazela, eta hortik aurrera pausuk emon, ez? Badakigu pelotan lortu dugule, edo ardimostalik lortu da bela, baina, hori beste bilbida bada, gure kasune interes geisha da, eta hoi hartzun ondixo duk, eta gatxago izango da, baina nik uste dut geure bidin bidogule, eta holako gauztan sartzen bagat horren kontra nahi badugu jun, ez dakit hori dan biderik onena. Jago arrasate eluston do, futbol entrenatzailea. Hemen elkarrezketa batean ikusi dut hori, baina lehenago irakasle naiz eta pertsona, baina... Bai, holanda. Baina futbol entrenatzaile gisara etorri zara. Eskerrik asko, Euskadi Irratira etortzeagatik, estimatua dago. Zeuri, espaldiko eta gustora honaz, holako elkarrezketa desberdin bat eukitxe.